Kaixo lagunok, gaur hauts magikoen antzerkia egingo dizuegu. Ni Juan naiz eta antzerki honetan kontalaria eta Otxogitzona izango naiz. Kaixo, ni Lara naiz eta antzerki honetan Kitimio izango naiz. Kaixo, ni Lucia naiz eta antzerki honetan Katrina izango naiz. Kaixo, ni Ales naiz eta antzerki honetan Mamua izango naiz. Bazen behin, Alara Ikurmendian, bi neska ari ziren Halloween ospatzen. Kiti! Zer, begira, hauts magiko batzuk. Hartzen ditugu? Bai. Bihurtzen ditugu ume horiei igeletan? Bale. Txiki pagun, txiki. Juanes Ales bihurtu igel. Zer gertatzen zaizu? Ya está! Oran eman hauts magikoa. Ez! Guazen basora. Eta bi neskak basoan galdu ziren. Ai, non gaude! Bai, ez daukagun maparik. Guazen hortik. Guazen hauts magikoak probatzera. Bale. Zer egiten duzute hemen? Zuei hautsoiek kentzen. Bai. Otxogizona, hartzen badituzu bi neskak aragi freskoa emango dizut. Bai, aragi freskoa. Tori aragi freskoa. Bai, aragi freskoa. Xua. Eta hurrengo egunean... Orain gaiztoak irustuko dizuet. Kiti! Lasai! Ez geratzen. Kiti! Orain zu. Ez, ni ez! Bai. Orain gaiztoak zeate. Eta lagunak egiten bagita. Bai! Guazen Guazen jendea molestatzea! Bai.